Hola, buen día. Egunon, ya, me quedo ahí. Dice, os advierto que va a hablar en catalán, tipo amenaza, no? En aquests temps en els que sembla no? que les llengües són Badirudi una amenaça aurte gaur també amb una egun riquesa. Per tant, vull hizkuntzak mehatxua començar direla eta agraint ez a da l'organització aberastasun bat. la Hortaz possibilitat de fer una eskertu nahi conferència en diet català d'un antolatzaileei lingüístic. katalanez hitz egin ahal Estem izatea. molt Ez nago acostumats oso a ohituta. relacionar-nos amb Ohituta la nago persona en euskera orbar o en euskaraz ez castellà o en dakigunok francès. frantsesez edo gaztelaniaz komunikatzen herrialdean. Eta orain euskaldun guztiekin katalanez egingo dugu. Bai, antolatzaileei esker katalanez egin dezakegu, saiatuko naiz oso azkarrez joaten interpretei mila esker eta haien lana ez zailtzeko. Eta benetan erronka bat da hausnarketa hauek zuekin partekatzea izan ere tradizio kooperatibo zaharrak ditugu bi herrialdeok aspalditik datoz, baina zentzu batean ezberdinak dira bi herrialdetan gaudelako. Eta noski ezberdin eraiki ditugulako. Erronka bat da gainera, gela honetan hainbat kide ditugulako kooperatibaren realitatea ondo ezagutzen dutenak. Eta baliteke beste batzuek hain ondo ez ezagutzea. Beraz, esango dituen gauza batzuk agerikoak izango dira ezagunak batzuentzat, baina beste batzuentzat ez horren beste. Ikusi duzue izenburua dela lurraldeko kooperatibismoa Katalunian. Batzuetan hitzak labur geldatzen zaizkigu esan nahi dugun hori guztia islatzeko edo biltzeko. Esan genezake kooperatibismo Arrelat al territori, cooperativisme transformador, emancipador, comunitari. Tot això anirà sortint, però quedem-nos amb el títol Cooperativisme territorial a Catalunya per començar. I també perquè parlarem d'una part del territori dels Països Catalans. No portem una radiografia del cooperativisme als Països Catalans, parlarem només de Catalunya, també perquè ho farem des de la perspectiva de la política pública. Katalunia zentraletik gatozela eta hemen nire kidea eta biok erdialdeko Kataluniatik gatoz, baina ez du erdialdetasun bokazio handirik, ez gara hiriburua, baina erdialdean gaude eta horregatik deitzen zaigu Katalunia erdialdekoa. Antxe egiten dugu lan eta Ateneo kooperatiboen sare parte gara. Katalunia osoan daude gainera erakunde kooperatibo hauek. Ni ez naiz ordea administrazio publikoa. Naiz eta Ateneo kooperatibok administrazio publikotik dirua jasotzen duen, ez gara administrazio publikoa eta ez gara generalitatearen parte eta horren bestez ez dugu txiki defendatuko zerak egiten duena, generalitateak egiten duena, baina aipatuko ditugu behintzat generalitateko politikak. Gainera, emakumeok askotan barkamen askatzen dugu, esaten eta egiten dugun gauzengatik, baina ohartarazi nahi zaituztet, ziurrenik ni ez naizela kooperatibismoan Katalunian esperientzia handiena duen pertsona. Izan ere, kide askok urte askoz gehiago eman dituzte kooperatibismoan, nik baino niri bizitzak ni eraman nau beste bide batzuetatik, lan arloan eta orain gutxi sartu naiz kooperatibismoaren munduan. Esan dudan moduan, dena den, tradizio luzea dauka kooperatibismoak Katalunian. Hau da, nire aitona amonak kooperatibistak ziren, eta nire aitonak frankismo osoan kooperatibarako tituluak eta agiriak gorde zituen.
alderdiak eta sindikatuak bezala oinarrizko erakundeak izan dira. Horregatik, ez naiz alderdi akademikotik ari, baizik eta alderdi militantetik. Alderdi ikuspegi militante ireki batetik. Ez dakit, akademian ere objektibotasun handirik badagoen, baina akademiak agian ahalegin handiago egiten du, eta nik ez dut horren beste egingo ahalegin hori objektibotasunaren alde. Eskartu nahi diet Olatu Kopi, eskartu nahi diot unibertsitateko kideei, izan ere sekulako trukea sortu da, aukera ematen diguna gaur egun hemen egoteko, izan ere kooperatibismoa sarea da, eta nazioarteko sarea ere bai, noski. Aurkezpenean esan dugu hausnarketarako espazio bat dela, eta arnasgune bat ere bai, izan ere Katalunian 36 gradoan gaude, eta benetan hemen arnasa apur bat hartu dezakegu, baina hausnargunea da, hausnarketagunea, eta saretze gune bat ere bai. Izan ere erronkak, naiz eta herrialdeak eta tradizioak ezberdinak diren, erronkak partekatuak dira. Olatu Kopeko kideek esaten zuten, ez zekitela ondo nola sortu dispositibo juridikoak haien ekimenak bultzatzeko eta babesteko. Esparru juridiko ezberdinak ditugu, baina egitura mentalak malgutu behar dira, bereziki zuzenbideaz ari garenean, askotan ezinezkoa dirudien lana dena. Askotan sektore eta enpresa askotan errelebo bat behar da, eta agian kooperatibismoa erreleboaren erronkari erantzuna emateko modu bat izan daiteke, eta horretan ere elkarrekin egin dezakegu lan. Beraz, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta espero dut gaurtik harago duen elkarlan baten parte izango dela gaurkoa. Ideia da labur-labur azaltzea nondik datorren Kataluniako kooperatibismoa, eta Kataluniako ekonomia sozialerako hurbilketa txiki bat egitea lau zifra, alegia ezinbesteko zifrak, testu ingurua emateko. Gero, Ateneu kooperatibo deritzen horien funtzionamentua azalduko dizuet, dispositibo horren mugak ere bai, eta gero dirulaguntza publiko bati esker lortutako ekimen bat aurkeztuko dizuegu Kasaletan eta Ateneuetan lan egiteko aukera eman diguna Kataluniako ezker independentistaren mugimendu hauei laguntzeko aukera eman diguena. Izan ere, esperientzia interesgarria da, diru laguntza publikoak eta errealitate komunitario antolatu eta militantearekin bateratzen dituena. Etorkizuneko desafio erronka eta apustuak ere aurkeztuko ditugu, eta bukaerarako elkarrizketarako tartetxo bat ere utziko dugu. Hasteko, bideo txiki batekin hasi nahiko nuke. Oso polita iruditzen zait, katalanez dago, nik uste azpitituluak jarri ditzakegula. Història dels nostres paisatges. Som memòria llaurada pels treballs i pels esforços col·lectius dels homes i les dones que ens han precedit. Som memòria feta de les pioneres cooperatives obreres que alimentaven barris i pobles i en col·lectivitzaven els excedents, de cooperatives farmacèutiques i de mútues sanitàries que brindaven salut a les classes populars, de cooperatives d'habitatge o de crèdit o d'aigua, dels pòsits marítims on els pescadors mancomunaven les eines de treball, dels cellers, molins i farineres de les cooperatives del camp, que transformaven i distribuïen les collites. La nostra és una memòria dels braços entrellaçats en les històriques cooperatives de producció i treball, que fabricaven rajoles i vidre, feien arts gràfiques i confecció tèxtil, elaboraven pa i xocolata.
cooperatives són riquesa arrelada a la memòria i, sobretot, són riquesa arrelada al present, quan una realitat plena de reptes posa en valor el nostre bagatge i esdevenim un pilar sòlid on refermar l'economia del cooperatiu, que articula necessitats de la gent treballadora del país, que en fa possible els desitjos i somnis, que contribueix a forjar la pròpia identitat popular catalana. Som presents en tots els trams de l'activitat econòmica, en la producció, en la distribució, en els serveis. Naixem i ens consolidem en tots els sectors. De l'atenció a les persones a les energies renovables, de la comunicació a la cultura, de la indústria tecnològica a la restauració, de l'agroecologia a la formació. Som empreses de propietat col·lectiva i gestió democràtica, basades en principis de responsabilitat social. Aportem benestar a les persones sòcies i a l'entorn. Vivim un moment favorable a les cooperatives. Són temps de fer-ho millor. Són temps de ser protagonistes de l'activitat econòmica. Promovem la participació social i l'ocupació estable. Incentivem la vinculació amb les comunitats locals. Som memòria i futur. Som proximitat i som potència. Som escola de gestió econòmica amb compromís social. Al municipi, a la comarca i al país apostem per un desenvolupament socioeconòmic local, vivible, viable i equitatiu. Les cooperatives som riquesa arrelada al territori. És bonic. Oso polita ez da. Hemen hasi nahiko nuke. És un treball que va fer la Federació de Cooperatives. Lan hau Kataluniako lan kooperatiben federazioak egin zuelako duela 10 urte. Eta hasteko eta bukatzeko esaten du lurraldean errotutako kooperatibismoa dela. Eta oso egokia zen gaurko aurkezpen hau hasteko nire ustez. 4 zifra labur gaurko egoera islatzeko. Oso urrun gaude hogeita hamarreko hamarkadan langile klasean hain hegemonikoa zen kooperatibismo horretatik, baina hala eta guztiz ere ez da memoria kooperatibista deseginarazi, ez da praktika ere. 7.400 erakunde daude, 7.400 erakunde kooperatibo, 152.500 langiletik gora dira, eta 4.752 dira 2024 kooperatibak. Horrekoak ekonomia sozialeko erakundeak ziren eta 4.752 kooperatibak dira. Badago, ikusten dugu 8.000 milioi eurotik gorako fakturazio volumena dutela, eta hemen akats bat dago 2014tik 2024ra, 10 urtean, 10,8 handitu da ekonomia sozialeko okupazio tasa. Zifra horiek, noski, bere horretan oso onak dirudite, baina enpresa guztien ehuneko oso txikia da kooperatibena, oso simbolikoa da oraindik. 3%, 6% dira lanpostuak eta barne produktu gordinaren 8% hartzen dute. Ez daude guztiz eguneratuta, barometroa 2024koa delako, baina realitatea hortxe daukagu. Esango nuke, zifrako oso ondo daudela, ekonomia sozial eraldatzailea osasun honean dagoela esango nuke, baina asko falta zaigu. Lan asko daukagu, hazteko, baina hortxe gaude existitzen gara, eta gaur egun ez da gutxi. Ekonomia sozialak politika publiko bat dauka, eta hori ez mamitzeko gaur egun ekonomia sozial eta solidarioaren eta kooperatibismoaren zuzendaritza orokor nagusia dago,
ekonomia sailean, ekonomia eta lan sailean, generalitatean, eta azken urteotan ikus daitekeenez aurrekontua ere izugarri handitu zaio. 70% baino gehiago ematen zaio ekonomia sozial eraldatzaileari, eta programa ugari bideratu ditu 2017tik ona. Batzuk oso garrantzitsuak dira, eta gero utzingo dugu adibide honetaz, baina horietako batzuk dira Singulars izeneko proiektuak. Urte horietan 500 proiektu baino gehiago zeratu dira, finantzatu dira, 1.421 entitate lotu ditugu, 1.209 lanpostu sortu dira, eta 125 kooperatiba sortu dira. Horazkeneko 10 urteotan egiaztatu ahal izan dugu baliabideak bideratzen direnean, emaitzak ere sortzen direla. Oro har holaxe izaten da, batez ere eskuartean dugun lan alor honetan. Zuzendariak zioen lehentasunetako bat zela ekonomia soziala pertsonentzako zaintzearen, trantsizio energetikoaren eta etxebizitzaren alorretara zabaltzea. Izan ere, erabat eremu estrategikoak dira, ez bakarrik subiranotzari dagokionez, baizik eta bizitzaren baldintza materialak asetzeari dagokionez. 2025 gainera urte oso garrantzitsua izango da. Izan ere, parlamentuan tramitean hasi da ekonomia sozial eta solidarioaren legea, eta dagoeneko gainditu du eztabaida, baina oraindik asko aldatu daiteke artikuluen edukia, baina datorren urte honetan parlamentuan ekonomia sozial eta solidarioaren gaia jorratuko da. Gainera, esan beharra dago, Katalunian ekonomia sozial eta solidarioaren aldeko udalerrien sarea daukagula, 74 udalerri biltzen dituena, eta Katalunian 957 udalerri dira. Oso zifra txikia, baina udalerri hauetako batzuk oso handiak dira, eta beraz populazioari dagokionez eragin handia dauka. Eta 51 eskualdeko kontseilu ere bilduta daude sare honetan. 2016-2017 hasi zen sare hau, garai hartan gauza asko gertatu zen ekonomia sozial eta solidarioaren alorrean, gero ikusiko dugunez, eta izan ere, ekonomia sozialaren Kataluniako elkarteak sare itxura hori hartu zuen, baina hirugarren sektoreko mahaia ere sortu zen, edo antxe zegoen, kooperatibismoaren konfederazioa eta ere antzeuden mailan. Hemen zenbait zertzela da ikusteko politika publikoa badagoela generalitatetik diru publikoarekin, baina gainera instituzio sare handi bat nagoela oso erratua, eta bere barnean biltzen dituena erakunde publikoak, instituzio eta administrazio tokikoak, lokalak, eta kooperatibismoaren beste zenbait eragile. Testuinguru horretan sortu ziren Ateneu kooperatiboak, eta diru laguntzaren deialdeko oinarriak aztertuz gero ikusiko dugu azalpen atalean dioela Ateneu kooperatiboek ekonomia eta enpresa sistema indartzeko parte izan behar dutela, harreman ekonomiko justu lurraldeari lotu eta egokiak sustatu behar dituztela, eta gakoak izango direla elkar laguntzako, sareko lanerako eta sektore publiko eta komunitarioaren arteko elkarlanaren dinamiketan. Hauexek deialdian jasota daude, eta hortaz ez daude ideologia zehaz batetik ezarriak, baizik eta generalitatearen politika publikotik bertatik. Ateneu kooperatiboek 4 helburu nagusi dituzte, hortxe dituzue zehaztuta,
Eta gaur lehen helburua azpimarratu nahiko nuke. Hau da, ezagutza sortzearena. Helburua ez da bakarrik dagoena zabaltzea, baizik eta ezagutza sortzea eta onartzea ziurrenik hausnarketa egin behar dugula eta esparru kontzeptualak sortu behar dugula eta gainera praktika eskola bihurtu behar dugula. Pentsamendu eskola bihurtu behar dugula eta hausnarketarako leku ere bai. Helburu horrekin lotuta, dirua jasotzen da prestakuntzarako, sorkuntzarako eta kooperatibak eta ekonomia sozialerako proiektuak sendotzeko. Institutuekin lan egiten da, baina prestakuntza ematen da gainera edozein dispositibo edo erakunderekin alaskatzen baldin badu. Proiektuei bide laguntza eskaintzen zaie, ekonomia sozialaren alorrean garatu nahi badute, eta gero eta proiektu sendotze gehiago dago, izan ere zenbat gehiago garatu orduan eta lan gehiago dauka, eta laguntza gehiago behar izaten dute sendotzeko edo dituzten krisiei aurre egiteko. Goiz osoa eman ahalko genuke gobernantzaren, lanaren, barne partaidetzaren, merkatu berrien eta barren alorrak sakontzen. Baina hasieran esan duan bezala, Ateneur horien helburuetako bat da sare lana eta lurraldean errotzea. Harremanean jartzen ditugu pertsonak, esperientziak eta abar lurraldea dinamizatzen laguntzeko. 2016-tik Ateneu kooperatiboen emaitzak honako hauek dira, 100.000 partaide baino gehiago ditugu egindako zeretan, jagartu beretan, 1.000 enpresa eta entitate baino gehiago sortu dira ekonomia soziala eta solidarioaren alorrean, 3.700 laneratze ditugu, 4.500 proiektutik gorai zera jaso dute, bide laguntza, eta 360 entitate daude implikatuta Ateneu kooperatibak posible egiteko. Guk entitate implikatu hauek sartzen ditugu orduak dispositibo osoa elikatzeko. Dispositiboa garatu egin da 2016-tik eta gaur egun bulego tekniko bat daukagu, sare guztirako. Eta zer da bulego tekniko bat? Gure kasuan, bulego autogestionatu bat da, Ateneu kooperatibur horiekin lotutako erakundeena, eta pilotatze hori guztia, proiektu pilotu hori guztiak Ateneuetatik sortzen dira. Zuzendaritza nagusiarekin batera egin da lana, baina ez dira funtzionarioak esperientzia pilotu horiek sortzen dituztenak, baina haiekin elkarlanean egoten gara pilotatze hori guztia garatzeko. Dispositiboan ondo funtzionatzen ez duten gauza horiek eta jarraipen alorako betzeko elkarlanean aritzen gara eta gero batzar edo asamblea handi bat dago, parte hartzen duten entitate guztiena, gainera talde motor bat ere bat dago, eta hainbat lantalde ere bai, gai ezberdinei dedikatuak. Ikus dezakegu Katalunia osoan gaudela, 14 Ateneu kooperatibo gaude. 5. da Katalunia erdialdea, handik dugu. Baina garrantzitsuena da jakitea plan bera daukagula guztiok, baina ezberdin garatzen dela. Hauxe da oinarria, hau da
diru laguntza publikoan helburu batu daude, adierazle batzuk, eta baina dispositiboa gauzatzea eta zurmenditzea lurraldera egokitzen da. Bigarrenaren eta bosgarrenaren artean, zenbaki horien artean, Aramen eta Katalunia zentralaren artean ezberdintasun handia daude, eta noski Bartzelona hiriarekin are ezberdintasun gehiago ditugu, izan ere Bartzelonako errealitatek ez du zerikusirik gainerakoen errealitatearekin. Egikaritzen programak ezberdinak dira, aurrekontuak lortutako emaitzen eta beharren arabera egokitzen dira. Eta harremanetarako eta antolakuntzako esparru autonomo bat dago. Bai barne mailan, bai lurraldeari dagokionez. Eta Ateneu bakoitzak ahal dituen harremanak mantentzen ditu edo nahi dituen harremanak mantentzen ditu. Els Ateneus cooperatius tenen un sentit polític en si mateix. Ateneu kooperatibo deritzenek badute zentzu politiko bat eta zuekin partekatu nahi dut. Dèiem a la introducció, més enllà de la mercantilizaziotik harago doaz, hau da. a nivell econòmic, dispositiboaren alderdi ekonomikotik eta haien bideragarritasunetik harago doa. Eta azpimarratu behar da, Ateneuak auto-antolakuntzan dihardutela eta administrazio publikoarekiko kariño guztiarekin ez baitut egiten horren aurkako dialogo edo diskurtso merkea. Badakigu askotan zailtasunak dituela administrazio publikoak esparru jakin batzuetara aldatzeko. Izan ere, malgutasun txikia dauka eta batzuetan gurekin bat ez datozen printzipioak frustratzen dituela, errealitateari egokitzeko gaitasun gutxikoak. Eta horregatik autoantolakuntza horrek aukera eman diezaguke ezartzen dizkiguten adierazletatik harago joateko. Inork ez dugu esaten alde gauza batean edo bestean parte hartu behar ez dugunik. Gure eskualdeko adibidez, gure eskualdeko entitate antikapitalisten sarean parte hartu behar ez dugunik, ez dugu inork esaten. Eta hori egitea, eta ez egitean dispositiboaren esparruaren barruan sartzen da. Lurraldearekiko errokuntza handia dago ere bai, herritarrak ahalmentzen ditugu, esaterako, eta espazio askotan, forotan eta zirkulotan parte hartu ahal izatea ere gure zabarri bat da, hemen hasi esatera baterako, hausnarketarako parentesi batean gaude, eta horri balio eman nahi diogu, eta gainera funtsezkoa da praktika emantzipatoriorako, izan ere gainera baliabideak bideratzen ari dira sektore estrategikotara, esaterako energiara, esaterako etxebizitzara, baita oso proiektu eraldatzailei ere. Eta horretarako beharrezkoak dira askotako jarduerak eta praktikak izatea. Eta hori beharrezkoa da batetik lurraldearen errealitatera egokitzeko eta bestetik ere gauzak eragiteko gerta daitezen bultzatzeko. Noski honek bere mugak izan baditu. Ni ez naiz zuzendaritza orokorreko ordezkaria eta horregatik ere adieraz ditzaket tresna honen mugak. Noski, apustu bat egiten dugu ekonomia sozialaren alde eta Katalunian ekonomia pluralaren aldeko apustua egiten dugu. Hori horrela hitzez hitz esaten dut. Eta beharrezkoa baldin bada ekonomia pluralaren baitan ekonomia sozialak aurrera egitea eta bizirik irautea, iruditzen zait horrek zailtasun handiak izango dituela eta beti eragingo duela ertzetan gertatuko den zerbait izatea, ez baita bateragarria izango eredu nagusiarekin zeinak ez baitu
babesten bizitzaren jasangarritasuna eta iraunkortasuna. Ez badago egiturazko erantzun argi bat autozentratua izango dena, zaila izango da ekonomia soziala edatzea eta hegemoniko izatera iristea. Eta ez badago apustu publiko bat erdigunean jarriko duena, eta honek noski gatazkak sortzen dizkigu, ez dugulako oso argi, ere ez gauzak nola izan behar diren, orduan gure artean eztabaida pizten dira. Bidezko alda kooperatiba hain handia izatea eta jardunbide hauek izatea, ez kooperatiba txikiak izan behar direlako eta oso aurreratuak izan behar direlako zaintzein dagokienez. Noski, proiektu guztia badira ekonomia sozialeko, baina zein da eredua, Mondragon edo beste bat izango da gure eredua. Eta ez dut eztabaidarik zabaldu nahi, hori esan da, baina bai bagaudela gure barne gatazka horietan murgilduta, egiturazko argitasun hori falta zaigulako. Bestalde ere administrazio publikoarekin solaskideak ugariak dira. Bai, ordezkaritza erakundeekin, administrazioekin, noski baditugu, batetik mugimendu kooperatiboak, beren barne erabakiak hartzeko gaitasuna dutena, baina noski gero solaskide izateko horrek ahuldu egiten zaitu hainbat eragile garelako. Eta bestalde ere ez da identifikatzen ekonomia soziala behar materialak estaltzeko irtenbide gisa. Gipuzkoako irratian entzun dut pobrezia zifrak aipatzen zituztela eta aipatzen zuten zenbat familia behar dituzten laguntza, babeseko laguntza sozialak, zenbat familia bizi diren laguntza horien mende, Caritasen datuak aipatzen zituzten, entzun dudan irratsaio horretan, eta iruditzen zait, herritar horiei galdetuko bagenie, ez luketela pentsatuko ekonomia sozialean euren beharrak asetzeko modu gisa. Ez da identifikatzen beharrak asetzeko neurri apropos gisa. Ez dugu horretan pentsatzen printzipioa, balioa, sentsibilitatea eta zeregin etikoa kontuan izan da iruditzen zait agian gure egiteoko bat izango litzatekeela hori hala dela jakinaraztea, ezagutzera ematea. Eta auzo mailan, herri mailan, lurralde mailan ezingo dugu ekonomia antolatu baldin eta ez badago bokazio militante bat. Eta honek ez du esan nahi alderdikeria ziokatu behar denik. Honek esan nahi du gure burua antolatzen badugu eta gure lanpostu duina sortzen baditugu eta beharrezkoa gainera lanaren beharran daudenentzat. Orduan lortuko dugu emantzipatzaileak izango diren eta eraldatzaileak izango diren antolakuntzak sortzea, baina horretarako militantzia hori behar dugu, jarrera militantzia, bokazio komunitarioa behar dugu. Honez gain, zuekin hitz egin nahi nuen Singular izeneko programa bat zertan den, eta badira diru laguntza lerro batzuk. Eta proiektu bereziei ematen zaizkie katalaneko izenak iradokitzen duen bezala, eta finantzatzen daira era askotako proiektuak azterlanak, baina baita ere proiektuak egonkortzeko proiektuak. Ateneuen sareak bultzatzen du, 100% autokudeatuak dira Ateneu horiek, eta egiten dutena zera da, elkartu eta hala diru laguntzen lerro hau eskain dezakete. 2024an 93 kasaltzen izan ziren, 180 eskualdetan, 8.000 bazkideko base soziala zuten, eta zaila da, neurtzea zenbat zale izaten dituzten, esperientzia autokudeatuek, baina estimazioen arabera 18.600 dira. Eta zeintzuk dira helburua? Batetik jarduera ekonomikoaren mapaketa bat egin ahal izatea, dagoeneko lanean ari diren proiektu horiei
laguntza teknikoa ematea, izan ere baditugu hainbat proiektu, badaudenak Ateneo batean, liburuak saltzen, edo merchandising saltzen dute, herriko jaien antolakuntzan parte hartzen dute, hau da, jarduera ekonomiko bat dago, halako lokaletan, ondasunak trukatzen dira, baina ez dute halako aterki legalik, ez da? Eta egin nahi duguna da, jarduera horiek guztiak ere mapatu. Eta esan bezala babes teknikoa ere eskatzen dugu, proba pilotu batzuk eskaini ahal izateko, eta helburua da kooperatibak sortu ahal izatea, eta hornitzaile partekatu horiekin lan egitea. Eta badakigu, hornitzaile berberak izan ditzakegula, adibidez, dugunean etxalde batean, edo Ateneo batean, tabernaren bat, edo alako jarduera ekonomikoren bat. Beraz horrekin lan egiten dugu hornitzaile partekatu horiekin, eta horien kooperatibizazioa bilatuz, eta kudeaketa hobetuz. Zirkuitoak agian proposatuta, eta horrela proposatu genezake adibidez, programazio kulturala bermatuko lukeen kooperatiba sortzea, bai? Eta zein da gure helburua? Batetik komunitatearen autookupazioa, hau da, bere enplegua, bere lana sortu ahal izatea, eta ez dezagun hori egin gizabanako gisa, baizik eta militantzia baliatzea proiektu emantzipatzaile horiek bultzatzeko, zeinak lurraldea aintzat izango duten, auzokoak aintzat izango dituzten, arrazismoari aurre egingo dion, guztiontzako bizitza duina bermatuko dituen. Halako proiektu emantzipatzaileen bitartez, pertsonentzako autookupazio hori sartuko genuke ikuspegi eraldatzaile eta militante batetik. Eta garrantzitsua da guretzat ere ikustea zer nolako aurrera pausoak ematen ari garen, subiranotasun energetikoa lortzeko, elikaduran subiranotasuna lortzeko ikusi genuen, adibidez pandemian edo itzalaldietan zer nolako umezurtz geratzen garen sistemak huts egiten duenean, eta noizamen huts egiten du. Eta zer gertatzen da beti berdinen kalteetan gertatzen direla halakoak. Bestalde, aurrera egin nahi dugu, ere jabetza formula komunitarioetan, kooperatiboetan, ez bakarrik erabilera lagapenaren bitartez, baizik eta beste formula batzuk ere aztertuz. Eta horrela, agian sistemari busketatxoak kendu ahal izango dizkiogu, eta gaur irratian zuzen ere esaten zuten etxebizitzaren prezioa hirukoiztu egin dela, soldaten igoerarekin alderatuta, egoera guztiz jasanezina da, eta ekonomia sozialetik jabetza formula komunitarioak aztertu behar ditugula uste dugu. Eta baita ere, nazioarteko kooperatiben aliantzaren printzipioak izan nahi ditugu ardatz. Horrez gain, autohornidura izan nahi dugu ardatz, lehen sektorean babestuz, energiaren ekoizpenari helduz, eta bir lurraldetzeari helduz, hau da, lurralden beharrak berriro aintzat hartu nahi ditugu, kontuan izan da horien izaera anitza. 300.000 euro inguruko aurrekontua dugu, eta kopuru hori 9 hilabetan gauzatu nahi dugu. Egikaritzen maila amaierara iristear da, eta ikusi duguna da ezinezkoa izan dela koordinazioa eta zabalkunda egitea
baldin eta politika publikoak parte hartzen ez badu, ikusi dugu ere beharrezkoa dela ezagutza sakona duten Ateneon parte hartze izatea. Ederki ezagutzen dutelako euren errealitatea eta diru laguntza publikoen bitartez behar bezala egin dezakegulako aholkularitza teknikoko eta laguntzako lan hori. Proiektu hauek beharra dute ere ebaluazioak egiteko, ikusteko zer nolako aurrera pausoak egiten ari diren. Baina ematen ari garen urratsak positiboak direla esango nuke. Etorkizunera begirako erronka eta apustu batzuk aipatu nahiko nituzke amaitzeko. Esan bezala, beharrezkoa da inor atzean ez uztea, ezer atzean ez uztea, hau da proiektu integralak bultzatzea. Funtsezkoa da udalgintza oinarria izatea, errotuta egotea lurraldean. Udalgintzak zer esan nahi du? Udalgintzak esan nahi du lekuan matrize bat izateaz gain, ikuspegi orokor batekin lan egiteko gai ere bagarela. Udalgintzaren bitartez, udalean gertuko errealitate horretan esku har dezakegu, dela udaletatik, dela antolatutako errealitate komunitariotik, eta sinergiak egituratu behar ditugula, bultzatu behar ditugula. Udalgintza oinarria duen kooperatibismo horren eta administrazio maila goragokoen artean. Argi izan behar dugu ez garela lehiakideak. Ez diogu ezer kendu nahi kudeaketa publikoari, sektore publikoa defendatzen dugulako. Eta argi dugu administrazio publikoak oztopo jartzen badizkigu, gu ikusezin egin nahi behitu, zailtasun handiak izango ditugula. Guk politika publikoen alde egingo dugu eta egiten dugu, eta eraginkortasun irizpideak erabiliz irtenbide publiko komunitarioak bultzatu baldin daitezke, horren alde egingo dugu. Eta hori lehenetsiko dugu sektore pribatuaren aurrean. Eta ezin dugu ere ez ahaztu oztopoak oztopo gure erantzukizuna dugula eta ekonomia sozialetik, administrazio publikoetatik lankidetzan aritzeko gaitasuna dugula, bizitzeko oinarrizko behar horiek asetzeko, kooperatibak bultzatu behar ditugula, eta trebakuntzarik gabeko eta jatorria atzorritarreko pertsonak indargune izan daitezkela halakoak sortzeko. Eta bestetik aliantzak ere landu behar ditugula bestelako mugimendu sozialekin. Mugimendu sozial emantzipatzaileekin. Trantsizio honi aurrea hartu ahal izan diezaiegun trantsizioa iritsiko delako. Eta jarrai nezake erronka gehiago aipatuz, baina denbora gutxi dugunez, hemen utziko eta horrela solaserako tartea izango dugu.